asmarekin nahiko iskanbila. Ostegunean danok argitasun bila. Bada garaia eta argitu dadila. Ea elkartzen geran Bilbon jende pila. Ligan irabaztean baleukate leman. Konpondu beharra zen ontako probleman. Zuzendu nahiko nuken Mourinhon eskeman. Ronaldon partez sartu ezazu Benzema. Ronaldon partez sartu ezazu Benzema. Gaur bertxotan ta mikro aurrean doa gure deiadarra. Badakarkigu gogoa eta badakarkigu indarra. Irabaztea naiz eztan beti inporta duen bakarra. Saria guri eman ezkero sortuko zait irriparra. Asko aldrebestu du krisik panoraman. Eta etzat gustatzen gobernuan plana. Ta esango dizuet egingo dudana. 29 ziur ez detengo lana. Larai, laralai, laralai, ez detengo lana. Gauza gargi ustea gustatzen zat niri. Munduko kapitala orain da gabiri. Oporretan datoze aleman da giri. Washington gurea data baita aztiri. Gaurko agurra prestatzen hasi, astakeriak bururan, ta prepautako gauza kantuan, jartzeko unea heldu da, sarri zala antza izaten dugu, non ote dagoen muga. Gaztelekuak umore pixkat,
behintzat mereziko du ba, behintzat mereziko du ba. Ostegunen egingo dugu denok greba, orain bai dugu hain zuzen hortako aukera. Nola gude herria dijoan bera, egin behar deguna da kalera atera. Elustondo Agirretxen, bravo zepaketen, jano eta eren ezin dugu beten, defenditzeko gogor indartxu ta fuerte, urrengo fitxajea izango da Pepe. Guztiok gogoz beteta jarri, tazkan kamara hartuta. Herri honesek maiztasuna du, horixe ezin dauka. Pelikula bat egin daiteke, jende guztia bilduta. Herri honesek horixe eta gehiago merezi duta.